ongi etorriak osasuntsu eta pozikeko beste programa batera. Gaurkoan muskuluen indartzea. Eta horretarako Maite Lazkano dugu gurekin, erizaina dena, eta kontatuko digu nola landu behar den hau, baina modu seguruan. Ez da, Maite? Bai, hori da. Orduan, muskulu indartzearena orain modan dago ez, gimnasiora joatea, eta pesak hartzea eta, baina ze puntutara arte egin behar dugu hau eta nola egin hau modu seguruan, ez? Ez da, progresimotasuna ere kontuan hartu behar da, ez ezin dugu gimnasiora joan eta batean benga, ez da gizema kilo. Hori da, hasi behar da, indarrarekin hasi behar da gutxinaka. Hori da, gimnasiora joate bali mazara, hasi, ariketa igual errez batzuekin, eta gutxika progresiboki hasi sartzen pisua, edo beste ariketa mota batzuk igual zailagoak direnak, eta bar. Eta gero berdin du, ze batzuk egiten dute haien pisuarekin, gorputzeko pisuarekin, eta beste batzuk pisua gehituz. Hori berdin du, edo txandakatu behar ditugu, edo... Bai, biak dira onak, eta biak beharrezkoak dira. Gure pisuarekin egiten dugun lanketa oso garrantzitsua da. Azkenean, zure pisua erabiltzen duzu bai ariketak egiteko, indarra egiteko, eta gero pisua sartzen duzunen ja igual egiten duzu indar estra bat hartzeko, ez? Bale. Eta adibidez indar extra hori sartzen dugunean, nik entzun dut asko hori proteinen kontua, ez? Janbar dugula proteina nahikotxo, muskulu horiek gero errekuperatu ahal izateko, eta inkluso batzuen nahi muskulen azkunde hori edo lortzeko, ez? Hori ala da? Bai, azkenean proteinak dira gure muskuloa erregeneratzeko modua. Bai, hori, jaten dugunean proteinak, badituzte gure gorputzean hainbat funtzio, baina funtzio bat da muskuloa erregeneratzea eta formatzea. Orduan, indarrezko ariketa asko egiten duten pertsonek, behar dute igual proteina estra edo gehiago bat hartzea. Bai, horretarako muskuloa erregeneratzeko, mantentzeko. Eta nola jakin zenbat proteina jan? Edo hori teoria da 9 gramo pisu, da formula bat, baina azkenean, bakoitza, bada, izan behar dira faktore asko kontuan, bai adina, bai pisua, bai ze ariketa mota egiten duzun egunean, eta baina, Bale, eta maiztasuna, zenbateko maiztasunarekin egin beharko genuke indarra? Ez dakit horrela fijo, baino hiru egunetan. Astean bitan nik uste dut minimoa, eta 3 ere. Sartu behar da hor, pixkate indarra eta pisua, eta behar da. Eta adin tarte guztietan? Bale, aurrak eta bar, ez da gomendatzen sartzea pisua hain temprano, ze azkenan azten ari dira, eta orduan azteko ez da ona. Ez da ona sartzea pisua, zen zure gorputza behar du ez nola intervalo hori ondo azteko. Eta orduan sartzen da, 16-18 urterekin azten da sartzen. Gero ere, baldin bada kirolari potente bat, igual sartu behar da gehiago, gutxiago, baina kontu handiz ibili behar gaztetan. Eta gero, gertatzen dena da, adineko jendeak ez du egiten indarreko ariketarik. Eta orduan horre ere sartu behar da indarra. Zen behar da gure muskuloentzako, behar da, eta helduek ez dute azkenean ez dute galtzen dute muskuloa, eta orduan behar dute egin. Eta normalean ez da egiten. Ibiltzera joaten dira, ez baina dute inbesterako. Baina ez dute, igual pisua ez, baina bai ariketa batzuk, yoga edo horrelako ariketatxoak. Hainen pisuarekin igual, ez? Bai, igual hobe. Zen gero ezurrak badituzte fragilagoak, eta orduan pisua hartzerakoan ere minak, tal, ez. Hobe zure pisuarekin. Bale. Eta hasi berriei ze gomendio emango zenizkioke? Nik uste dut, importanteena, garrantzitsuena dela, sartzea gutxinaka ariketak.
Baina adibidez, joaten bali banaiz gaur gimnasioa eta lehenengo eguna joaten naizena gimnasiora, pues gutxinaka, pues igual sentadilla batzuk, ariketak hasi egiten, baino igual nire pisuarekin. Vale? Gutxinaka. Gero ja, pues joaten bali banaiz hartzen pixka batez, dinamika, pues sartu pesak. Baina pesak ere, gara progresiboki, edo berrepente, venga. 10 kiloko pesak. Hori da. 2 kilokoak edo 2 kilo, eta gero ja, gutxinaka, gero ere oso garrantzitsua da ariketak ondo egitea, bale? Claro, teknika on batekin, zen batzuk, ikoste ditut gimnasioan, sorbaldarekin hola, eta ezin da, osea, izan behar da, ez postura on bat izan behar dugu, eta teknika ere. Claro, jartzen dugu jarrera ere garrantzitsua da. Eta horretarako baita ere hor gimnasioetan beti daude entrenatzaileak, ez? Bai, daude horretarako, hori da. Bale, Maite, mila esker. Zuri. Orduan, aurreko egin genuen kardioa, gaur indarra, beraz horiek uztartuta, egon ginateke esan horrano, ez? Jode, supersan. Mila esker. Muskulu indartzearen garrantzia osasun prebentiboan. Muskulu indartzeko ariketek, ala nola pisuak altxatzea, flexioa, goma elastikoekin lan egitea, gihar masa eta indarra handitzen laguntzen dute eta osasun prebentiboan funtsezko rola dute. Gihar eta hezurrak indartzen dituzte eta horri esker lesioak, osteoporosia eta adinarekin lotutako ahultasuna prebenitzen dira. Metabolismoa aktibatzen dute eta horrek gorputz pisua kontrolatzen laguntzen du. Eguneroko jarduerak egiteko gaitasuna hobetzen dute eta bizitza aktiboa eta autonomoa izatea erraisten dute batez ere adinekoetan. Astean 2-3 aldiz muskulu indartze jarduerak egitea gomendatzen da, osasun fisikoa eta prebentzioa bermatzeko. Oraingoan, azukreak osasunean dituen eragin eta alternatiba osasuntsuei buruz hitz egingo dut. Azken urteetan, azukrearen kontsumoa nabarmen hazi egin da. Eta honek osasun arazo haunitz ekarri ditu. Gehiegizko pisua, diabetesa, hortzain ondatzea eta baita nekea eta energia gorabeherak ere bai. Ez da bakarrik gaietetan dagoen azukrea edo gozokietan agertzen den azukrea. Ezkutuan dago elikagai askotan. Bai jogur naturaletan, adibidez, zerealetan, edari azkarretan eta baita saltsa prestatuetan ere bai. Horregatik garrantzitsua da etiketak ondo irakurtzen ikastea eta azukrea, glukosa, fruktosa, jarabe edo maltodestrina bezalako izenak jakitea, azukrea direla jakitea. Orduan aukeratu behar ditugu azukre finduaren ordezkoak. Hauek dira alde batetik stevia, landare jatorriko gozagarri bat da eta kaloriarik ez ditu. Ezti naturala ere kantitate txikitan azukrea baino hobeagoko aukera da. Eta gero datilak modu naturalean gozotasun puntu hori ematen digute eta gainera zuntz eta mineralak dituzte. Edari azukretsuak gutxitu behar ditugu. Eta freskagarri komertzial hauen ordez, saiatu behar gara ur freskoa, infusio hotzak edo limoi xafladun ura bezalako alternatibak aukeratzen. Orduan, azukrearen kontsumoa modu arduratsu batean murrizten saiatu behar gara. Hasiko gara hankak aldakaren zabaleran, eta egingo dugu kanpoko hankarekin bultza lurra, desplazeko gorputza beste aldera, albo batera. Egingo dugu saiatu beti oina aurrera eramaten, ez badago mugikortasuna aldakan, buruan bain egin dezakegu bizkat ireki, baina orduan ere belauna jarraituko dio behatzei. Hau ez dugu bilatiko, baizik eta beti alineazioa
rotula eta bigarren hatzarekin. Eta bueltatu. Hemen, tak, beste hanka luze eginda, eta gora. Hemen, ahalik eta vertikalena torsoa beti, eta etorri. Lehengoan bezala, ez badago posibilitateik egiteko lantxa, ez badago mina agertzen bada, intezkegu bakarrik squat laterala. Izango zela hemendik, izango zen regresio bat. Eta hemen, hau egin, eta gora. Eta beti, alineazioa mantenduz. Hor. Albotik, nola ikusiko zen. Hemen, ahalik eta vertikalena, gorputza. Eta lantxa izango zen. Kiroletarako erabili nahi badugu, gauza esplosibo bat bilatzea, indezakegu lurrean daukagun oina, lurrean apoiatu dagoen denbora murrizten, zehatuko gara, egiteko esplosiboa. Zehatuko gara egiten, junda etorri, alik eta azkarrena. Zagun zen hemen, hop, eta fuerte bueltatu. Hori kiroletarako, esplosibidadeko kiroletarako, eta multidirekzioa behar kiroletan. Orain, zintilla iliotibial lehunduko dugu, automasaje batekin. Makila erabiliko dugu eta albo baterantz jarriko gara. Lehenik eta behin jakitea, zintilla iliotibiala aldaketa alboan dagoela eta tensor de la fascia latarekin elkartzen da eta gluteo medio eta gluteo menorarekin elkartzen da. Bi zintilla iliotibialak eta gluteo medio eta tensor de la fascia tentsio gehiegirekin baldin badaude, provokatzen duena da hankak irekita. Orduan, ikusi dezakegu ispiluaren aurrean gure gorputza, ea hola dagoen eta hola dagoen. Horrela, landu dezakegu edo kanpoko aldea, hola baldin bagaude, edo barruko aldea, hola baldin bagaude. Orduan, tensor de la fascia esaten dudana eta gluteo medioa eskatzeko zintilla iliotibiala erabiliko dugu. Berriz ere, albo batean jarriko gara, saiatuko gara kuxina dolesten, burua ez alborantz jartzeko, eta holaxe, lau atz belaunatik gora makila jarriko dugu. Minututxo bat egon gara hemen, minutu bat pasa eta gero igoko dugu pixkat makila, eta hola, 3 puntu aurkituko ditugu. Beste puntu bat, eta beste minutu bat. Min asko ematen du honek, orduan, ez badugu onuntza heltzen, hemen behan landuko dugu eta listo. Hidratazioaz ari gara, ez? Esaten dugunean ura edan behar dela, badakigu gure gorputzaren parte handi bat ura dela, eta funtzio bat dauka, horregatik daukagu horrenbesteko ur kantitatea gorputzean. Zer egin dauka batez ere gure arloan eragina duena? Deshidratazioa dagoenean, gure garuna ere deshidratatu egiten da, eta horrek buruko minak ekartzen ditu, eta batzutan ez dakigu horregatik dela, deskontzentrazio egiten gara, kontzentrazioa jaitsi eta memoria ere bai jaitsi egiten dira, gure burua ez duela ongi funtzionatzen. Bariduri tontakeria bat dela eta ura behar dugula gorputza mugitzeko, baina burua mugitzeko ere behar dugu. Horregatik komenigarria da
noizbehinka ura edatea, lanean gaudela eta bar, baliabide desberdinak edukitzea eskuragarri izateko. Eta gero, kulturaki ere bai, ura edatea kostatzen da askotan, eta egiten duguna da freskagarriak edo garagardoak, alkohola daukaten edariak hartu, eta horrek ez du hidratatzen, kontrako efektua egiten du. Orduan argi izan behar dugu ere bai, zer den hidratazioa, zertarako den, ez dugu esaten bestelako edariak hartu behar ez direnik, baina hidratatzeko funtsezkoa ura dela. Egiten alduguna da, infusio bat egin, edo limoia bota, edo nahi duzuena, baina gure gorputza eta gure burua ongi funtzionatzeko behar duguna ura da. De hecho, alkohola daukaten edariek deshidratatu egiten gaituzte. Azukrea duten edariek asko aktibatzen gaituzte, eta orduan gehiago izerditzen gara ere bai, eta deshidratatu egiten gara. Orduan, argi eduki behar dugu, naiz eta bestelako edariak ere hartu, noizbehinka ura edateaz ere gogoratu behar garela. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.